Gure eskuren finantziazio iturri nagusietako bat da Tripontzia, eta sorreratik izan duen bokazioa da gure eskurentzat ez ezik, herri honetan burujabetzarako bidean, martxan dauden bestelako proiektuentzat ere autogestiorako tresna bat izatea. Orain elkartzen hasi gara, elkartzean oso sektore urrekoak elkartu dira, ez? Oso problematika antzekoak dituztenak, baina problematika komunak ere baditugu euskal kulturgintzan. Horretara zetorren hirugarren deia zen topaketa bat, jardunaldiak guk erabakiko dugu, ze izen emango diogun, baina elkartu gaitezen behingoz erabaki dezagun herri honetan zer den estrategiko euskal kulturgintzarentzat. Etengabe ari gara esaten eta ez diogu heltzen, badirudi saiestu egin nahi dugula, baina orain konturatu gara hori saiestezina dela. Askotan erresena izan daitekelako bat denok dakigun bide horri markatu horri jarraitzea eta inertzia horiei jarraitzea, baina hain zuzen askotan erabakitzeak inplikatzen du hortik irtetea eta nolabait momentu hortan tripetatik eta erraietatik hartzen ditugunean erabakiak, ba hain zuzen ere hori izan daiteke gure ustez burujabetzarako bidea eta saiatu gea ba kontakizun horietan hori islatzen. Ni batez oain arte tokatu zaizkidan lanengatik edo kontatu nahi izan detenengatik oain arte tokatu zait marrazki bastante esplizituak marraztea, ba, bueno, ba, askotan niko humoritiak izan ditut edo komikiak, egual batez ere ekintzak eta egual testuak ziona ba, iruditara eraman behar izan duet, ba, oain arte nire marrazkilari ibilbidean, da testuak irakurtzen hasi nintzen eta jo, bai, oso autoestu polita, baina hemen ze ekintza dago, denak gogoetak, denak, bueno, horra ziren, joa, burua egultatzuk eman izkion, nola ze izan behartzen ba, nire papera, ez? Eta, bueno, azkenean egin detena izan da begilak itxi eta ze irudi etortzen zait komikia, bueno, testu hauek irakurtzen ze pertsona ikusten ditut, hemen.